Guardi honetatik, eltzikotik gaituzue bertako udal pilota lekutik, lehenbiziko aldiz Pinakako txapelketarekin. Eta gaurko lau protagonistak beroketa lanetan ditugu. Gaurko bi bikoteak Gorriz, Barrokal eta Perez ariko dira, eta Urdinez berriz Mujika eta Ruiz de Larramendi. Pinakako txapelketak atzo izan zuen Tolosadan jardunaldi bikoitza, bi partida izan ziren lehen mailakoak, eta bertan izan ziren gaurko bikotetako bat, Barrokal eta Perez. Puntua lortu zuten garaipenarekin, eta gaur salkapenaren bigarren postu horretatik lehenbizikora salto egiteko pausua emango nahiko dute, beste puntu batekin liderza lortzeko, eta Urdinek berriz, Mujika eta Ruiz de Larramendik euren hirugarren puntuaren bila joan gaudira, eta lehia hori zuzena izango duzue gaur, eta bihar zer gertatzen den ikusiko dugu. Hementxe nire ondoan Iera Agirre Turriaga, egunon. Gaur bai, aurrekoan Iturriagak bakarrik utzi zinen da, gaur ongi aurkeztu da. Hoxe. Egunon, oiana. Bueno, danantzako die pintu importantiek, baina gaur kontan esan igual Urdinentzako garrantzizkoa izango ala hor aurrekalde horta berriz sartzeko, hirugarren puntu hori lortzeko. Alaxe da ez, zaila dauke aldi beren partidu atzore ikusi zen, ez, bikote Gorrik maila haundin jokatu dezakela, batez Alejandrak atzo bezala erantzuten bado, eta hortzore partidu haundi jokatuta heldu die gaur honea. Eta, Urdinen dinamika, hortxe ez, partidun bat beste lortu du bere joku inda bamineetia, azkeneko hando nostin etzien bere maien ibili, eta gaur aukera eukiko du ez, beste itxure bat eman, eta kontra iten saiatzeko, eta esan duzuna ez, bere entzat garrantzitxigua igual, puntu aldetik, hirugarren puntu hori eskuratuko lukeala, eta berriz sartuko liekelako bete-beten sailkapenen. Hoi da, esan bezala, atzoko zapore gozoa egutuela bikote Gorriek, eta Urdinek aldiz aurreko asteko pena hoi ez, horri buelta manoikoiak, gaur beste itxura batekin atea, eta pilotaleku berrile da, eta berzein egokitzean ondona ikusi berkoa baita. Gaur etorri ganenik antzeman dio ez, kiroldegi dela, azkenen kiroldegita normalen bizixio ibiltzen da pilota ez, horre azpitik desente ibiltzen delako, eta orduan ikusiko da, egie da, probaketan ibili ganen, naiz eta kiroldegiko lurre izan bizixegoak ikusi izan ditula, azpitik ematen bada pilota desente ateako dela, sakeen bereziki igual mailike lauterdiko estilo hortan sakatzen badore mina hundin dezake, eta ikusi beharko du pixkoa lau pilotarik nola egokitzen dien. Hoi da, eta esan bikote Gorriek daukena baldin bizitasun nahi dela ez, mailik saketik hasita hor aurren harrapatzen dian oso azkar ibiltzuela pelota, eta Alejandrak golpie baldin mauke hoxe da, bizitasun, eta atzo gaina ikusi genuen jokaldi tane hor konfiantzak indola eta jokaldi tare atrebitu zala, eta kontuz ibili berko gaur bikote Urdinek. Ikusi zen ez, eta gero ere defentsa lan handi egiten duen bikotea da ere bikote Gorria, Alejandra atzetik ere osongi moitzen da, hemen ikusi zen osongi kubritzen ez, zabalaldea, gero atzore baliente ibili zen, zabalen jokaldikin ez, eta konfiantzakin, eta gero maili badakiu kantxa nola ibiltzen den ez, orduan ez da bikote erresa aurreiteko. Baina, maitek eta olatzeke bik beraien ingo balue, batez olatzeko ratzetik dominatuko balu dauken potentzial horrekin. Nik uste aurreiteko bikotea diela, baina ikusi beharko da lau pilotarik gaurkoan nola moldatzen dien. Gaur egun
fresku, baina, bueno, atzoko euriteoik ez ditugu hemen heltziekon, eta ja, bikote gorrile berotuta ikuste dugu, mangau motzik, eta bikote urdine berriz handiken jertxekin daude, baina bai ondo berotu berra dago, hemen kantxan atatzeko partidun. Bai, hotzik esan baino eurik ez, baina hotza bai ez, azkenen ege da tertu dula eta, bueno, eguzki goxo bade kanpoan antzeman ditekela, baina egie dela da barrun, fresko da, hola, hotza antzematen dela eta oso garrantzitsua dela batez partidu hasieran berotuta ateratzea, ez? Eta, bueno, urdineke hori kontun hartu beharko due, igual horreko partidutan hotz xamarrasik die, eta gero, konturatzeako markagailun aldeiten baizue, gero beti atzetik zaie da lan hortan aitzea, ez? Horren garrantzitsua gaur hasieratik oso berotuta ateratzea, eta, behintzat entxufatuta, ez? Eta ez uste behintzat hasiera hortan aldeiten. Bai, hoi da. Bikote gorriek arrisko ondile daukena hoxe ikustea baita, ez? Hasieran aldeiten utzi ezkio geho utxeite gutxi iteuela eta geho kosta itala horri buelta matea. Eta, hortan mantendu berko hasiera-hasieratik hor lehia gortzen. Bai, gero konfiantza kontu ere izaten da, eta, atzokoak nik uste gorririk konfiantza emanen diola. Ia igual konfiantza hori ezen erla jaiztio puntu bihurtzen, azkenen puntu aldetik ongizte, atzokoare partidu hona izan zen, eta tentsio hori mantentzeare garrantzitsua da, ez? Naiz eta igual favorito ikusi gaurko partidun, beti partidu guztik jokatu behar die, eta bikote urdine gogotxu, ez? Ikusteko beraien bieke beraien maile ematen badue, kontun hartu behar da maite aurren lehen handizai dela, ez? Eta hor ezin zaiolare hainbeste exigitu, azkenen atzetik aurreako aldaketa hori zelako bate erresa, baina atzetik olatzek berea ematen duen momentu nik uste bikote honek funtzionatuko dula, ez? Eta bintzat publiko aldatiken behan aldeko izangoa publikoa, azkenen olatzen haman alderditik hemengo dituelako, eta gaur publikoen berotasun noi bikote urdinentzako izangoa batipat. Bai, alaxe da, ez? Olatzek ama hemengoa dauke, orduan gaur animo guztik bikote urdinentzat izanen die, eta hori behintzat alde izanen do, eta horrek berez ematen do, ez? Pixkoate motivazio aldetik eta beti ongi nahi dozo ongi, baina, herritarren edo, ezaunen aurren jokatzen duzunen areta gehiago, ez? Eta horrek, beti plus bat eman izan do, eta gaurkoan hoixena baritzen den. Hortxe, epaileare gerturatu zaie, eta laizter izango ditegu aurkezpena bidien, azkenengo pilotakadak ematen da bikote gorrilla, eta laizter prest izango ditegu, lau pilotariak. Hoxe, oain beroketan ikusi duen jokaldi hori ez, Alejandrak atzo sarritan nintzun eta oso ongi botatako jokaldik gainea, tanto itea lortu zituen jokaldik. Eta etzen mugatu bakarrik ez, pilota hori astintzea, baizik eta hor aurren ongi muitzeare ez, pilota eta kusko da gaurkoan laueke nola moldatzen dien. Hortxe jada prest, lau pilotarik. Aurkezpenera Maili Barrokal eta Alejandra Perez Gorriz, Maite Ruiz de Larramendi Mujika, Olatz Ruiz de Larramendirekin batera, eta epaile lanetan gaur, Beñat Ruiz de Larramendi, dena familien. Bai. Txapak urdin eman du, eta gaurko partidua Maitek emango jo hasiera. Bai, garrantzitsu izango dare ikusi ginen azkeneko partidutan Maite sakekin ongi moldatzen naizela, eta hori ere gaurkoan garrantzitsu izan diteke ez. Behintzat kerparetan sartzen balin badut aurreneko pilotakada hortatik miniten saiatu, bigarren pilotakadan aukera eukiko du bikote urdinek. Hortxe Maite, sakera,
Sakea eskubiz erantzuteko moduan Alejandrak, atzera bikain, Olatz. Astinduz, Maili laguntza etorrita, motzien Mailik, eraman Maitek, Mailik atzera, Olatz hor da, hor nahi baino geixo tireio azpitik pelota horrek. Ba, ikusten da atea dela, horre esaten ginuna azpitik ematen bazaio brillo honekin ateatzen dela pilota eta guain ikusi da, Olatzeri hor zeon gizartu dion ezkerparetan. Bai, preste hola matezu, baino ibiltzea pelota da, adi biliberko urrengo tantotan, bat eta huts, gorri. Bai, mugimendutan ikusten da, hotzare egiten dula eta gorrik ez duela pelotasun hori galdu nahi peroketan saltoka dabiltze. Arro Olatzek erantzun, Mailik, binartea motzien, atzera Maitek, luze Alejandrak. Maili atzeratu launtzea, azpitik eman daikoa, Maitek atzera. Alejandra ezkerrez, eraman, baina aukeran bazartu entzaio Maiteri, atzera Maili sartuko da. Olatzek eraman. Mailik zabalera jokaldi egin nahi zuen, baina... Bai, autu hona zen horre pixkoaten gainatu nahi zuen zabaleko jokaldi horrekin, zuloa bazeon egia esan, eta Maitek txoko aldeko aurreneko hankapa uso egin zeuke, baina ez zaio behar bezala atea, eta bana markagailu. Atzore Tolosan hasieran ikusi nuen Maili bera jokaldi pare baten etzula asmatu, hor txapazpira aldeintzion eta txapara bera aldeintzion jokaldi batzukin, baina gero egia da berotu eta erki ibiliziela, baina hasiera honetan berriz txapazpira joan zaio pelotari. Aldeindako Alejandrai, bildu Maitek, zabalea Manaite, Maili naita. Olatzek, atzera. Oso goiti dabilki pelota Olatzek, ez du ezerre jakin dabe hor Mailikin aldala pasai nahiko gaur. Pelotak da oso ona, ezkerparetatik atea Alejandrak, hor da Maite, bazartu entzaio, atzera Mailik aukera, moztu, hor da Olatz ez du ekarri. Hor bin arten distantzia hundia zeonez, eta hori Mailik osongi baliatu do, Maite pasado pilota hori horrek, eta gero Olatz oso atzen zeonez, hor bin artea bikain Mailik. Bi eta batekoa gorrien alde, oin arteko tantuak danak Mailik erabakiak izan die. Eta sakea oin Mailik, sakea emandakoa, azpitik erdira, karri Olatzek, bazartu eta iritsi da. Alejandra pelotaka doi, Maite nahi bezala ez, atzera Mailik. Maili oirez, txosta erainez, ekarri Maitek. Berriz Maitek, atzera. Albezela, Alejandra pilotaka da luzea. Bildu eta bazartu Olatzek, ez eskubiz jartzeko moan izan da. Kinu Maitek, Olatzek, atzera. Bazartu, ekarri Alejandrak, bazartuz honek ere. Mailik zabalera naita, hor da Maite, bildu, ondo. Moztu, ekarri Maite, defentsa bikaina, boleaz, ekarri Olatzek. Mailik atzera, boleaz Olatzek, txosta erainez, ekarri Mailik. Maite, atzera, Alejandrak, eraman, hemen digo Olatzek aukera, azpitik eman daikoa. Aso, kinua Maitek, luze Olatzek. Maitek, Mailik motxian, ekarri Maitek, moztu eta hor da, ez da iritsi hor, txokorako jokaldi hortan, junda baino
Tanto politi eskaini diute ez, baina egia da Ondo. Maik osongi moitu dula pilota ez, alde batetik beste ibilido bikote urdine, olatze defentsan osongi moldatu datzetik maitere berare pilota oso zaiek ekarriz. Baina zaie da ez, dinamika hortan Mandua beti. bai, hortik ateatzea ez, azkenen oso defentsa lanen ibili behar izan du. Horreukido baten olatzek eskubiz kozatu izan balua agintzea pasatzeko aukera, baina zaio eskune behar bezala sartu, eta Maiekin azkenen bazea zulo hortatik edo, bueno, sare hortatik ateatzen zaie da. Sake motza, ekarri Maitek, Zabalera naita, airez. Eraman Maitek, baztartu gainera, ekarri, ala nola, eta aukera Maitentzako, Zabaldu naita, atzera, Maili etorri da, Zabalera jokaldia, hor da Maili, Zabalea, Maitek ekarri, aukera Alejandrak, Zabalera naita, kanpora, arrastuan gainean. Bai, intentziatzen txarra ez, esan duna Zabaleko jokaldi horiken ikusi dula azken aldin, barrun izan balitze tanto zen, Maiteia pasatako pilotara ere abiture ez delakoin, baina kasu honetan epaiek azkar altxatu du Bai, esku eta hortxe ezkerreko arrastuan gainen. hauen Zabaleko pilotaka da horietan, Maite adi ikusi dugu, pelota askotan hor pasa itea ditu Zabala edo harta, baino ondo modatu da. Beste tantoa jokuan, Maili torrikoa, moztu, karri Maitek. Eta aukeran hor nahi zu nahiteko, bera muntzaio. Beste abiadura bat ematen dio sartzen denen ez, pelotari, baino egia da hasiera honetan, bueno, bi badauzkela bat Zabalen botadun dejada eta guen txapazpiraldein diona, bi utxe egite. Eta bueno, hor iguale beti esaten duna eta Maitekin entrenamentutan gertatzen zaiuna ez. Oso aurren sartzen zaito ere, boleakin eta asko egiten dulako, eta batzutan zurire behartzen zaito azkar jokatzea ez. Eta eraki okerxegoak edo, bueno, ajustatu behar hortan, denbora gutxi, azkar xeo botatzea golpe hori. Alejandrak, sake zaila ekarri du, atzera Maitek, eskubiz, Alejandrak, Zabalera alden dio, atzera Maitek, baztartuz, karri Alejandrak, olatzek aukera, luze, peloteka da erra, Mekaine. oso ona, ekarri Alejandrak, tire indio Maite eta nola ala, dejada guai Mailik, Maitek, herri beste, azkarra izan da hau txapagain egindako jokaldi hoi Mailina. Bai, horrazkenen aurrekoan egon du da ez, olatzek pilotak bikaine jo edo hemen 6 erdingurura, Alejandrak meritu zekarri eta pelotaik oso zaiek izaten die gero ez, oso justu iristen dienen. Aurrelarintzat opari beharren gaiztotzen dien pilotak izaten die eta hor Maitei asko gaiztotu zaio eta berriz gorrike agintzea pasadie. Eta guain esatezula partiun hasiera honetan behin baino gehiotan justu mandako horiek hor aurregalde hortan Maitei aukerako etorri bertzaizkonak, baztartu eta bai, eta hori hor, bueno, erasotik defentsara pasatzen za, gainea defentsaz gain pixko pilota entregatzea ere bai. Eta zaila izaten da ez, eta pixkat etxigarri olako pilotaka da jo eta kontrara agintzea pasatzen delako arerioa. Sakez, egin du azkenengo hau Mailik, 5 eta 3 gorrien alde. Txapa gaina nozkoza Mailik hor etorri zaion hori, ez dakit, hor dejada itea jundan. Ez du eskuak egin luzau ondo, ez? Jarri denik edo bukaeran ez dakit. Nik uste baino gehiago tira diola, horre egida erdi utxe egitea zela olatzeke baina indarrakin emandako pilotaka da zela eta hor atzesio jarri beharra zeuke Mailik. Sakea Maitek erantzun ona Alejandrak, bazartuz pelota, eskerrez, ondo moldatu da atzeratuz olatz. Bine artea moztu Mailik, karri Maitek. Alejandrak, luze. Maili oso atza etorrita. Boleaz Maitek.
txapaina moztuta, luze, Magik, Boleaz berrize, ekarri Maitek, Zabalea Naita, Maite hor da, moztu, Alejandrak. Bikain moldatu da, jasotzeko, Keinu eta Olatzek atzera. Maitek, Zabalera Naita, Maili menda, bildu bikain, baztartuz, eskubiz erantzutako mon. Atzera Olatzek, baztartutako pelota ekarri. Maite gaukera, Zabalera jokaldi bai, oso ona. Bin tanto oso ona, bik oso ongi jokatutako tantoa, Olatzek hontan bai gozatu du. Olatzek agindu, hori esaten ginen bikote honetan ez, Olatzek agindu, menseit erdingurutik Alejandrak bikain atera do pilota hori zaiezena, eta Maitek maixuki ez, oso dejada honakin. Erabaten gainatu du Maili bera eta txalotzeko tantoa bikote oso ona. Eta ondo etorriko zaio pelo tanto hau. Motibatzeko, ez? Motivazio puntu hoi zateko ere. Hortxe bosnakoa markagailuan. Sakea Maitek. Sakea gurutzotua, zerpaidatik eta Alejandrak eman. Moztu binartea Maitek, karri Magik. Atzera Maitek. Olatzek, luze, aintzen. Maitek, binartea moztu, karri Magik. Atzera Maitek. Magik, motxien, txapa gainean zabaldu Maitek eraita luze. Boleaz. Alejandra, ekarri, pelota zaile, txosta erainez. Ekarri Alejandra beste beina, Olatzek aukera, atzera, hemen da Magik. Ekarri, pelota zaile, Alejandra aukera, bi pareta kanpora joan zaio. Oso tanto politie, oso ona. Meritu handie Magik hemen atzetik eramandun, aurretik Alejandrak bazun horre zaile ez, jamandun pilota hori, eta Mailina harri ez, abiadura hundin heldu zen pilota hori, eta, meritu hundikin ez, iritsi da hor txapagainea. Eta gero Alejandra nik uste ere ongi iritsi dela, eta hor bi paretakin autu hona indula, baino egia da hemen azkarrateatzen dela pilota. Asko tiradu, bai. Eta Zabale alde indiola. Zabale asko tiradu, oso Zabale juntzaio, baino tanto oso ona beretan Lauren aldetik. Sake erdi-erdira Maitek, Alejandrak alde indio, baino barronda. Zabalera Naita, Boleaz Maitek, Zabalea, Magik, Zabaletik, Boleaz erantzun Maitek, Alejandrak nahi bezein ez batzatu, atzera Olatzek. Ege da ritmo bizie. Bai, horra aurrian sartzen asko markatzu Maiteke. Itxogarri da ritmoa, batez Maitek Boleaz hainbeste sartzen denen aurrelarintzate. Txapa gainean Olatzek, jaso eta atzeratu Magik. Erritmo ondin jokatzea behartzen zaitolako. Bai, hoxe. Moztu Magik, hor da Maite. Moztuta, ez di, ondo blertu Maite eta Olatz hor Maite sartzeko keinoen du, baino atzien zola ustezun, utzi indiot. Etzen erresa horre atzelari eotea, azkenen kaldien hor. Bai, nahiko zabalentzen, nahiko aurren, eta hor askotan gertatzen dena da, karo Maite bolean bile joaten den hortan oso aurren jarrita daola, orduan gero ez dio ez dara atzera pausoi emateko denboa ematen. Eta hartzelari ez bada, hori gertatzen zaie, ikusi du gertatzen zaiela behin baino gehiotan, oin oso bote kaskarra indio, baino. Atea izango, epaileak eman, baino. Ozta pasado iruko arrastori. Zenda. Magik. Moztu, eta sartuko atea da mazertatik, baino. Olatzek ezin izan du ekarri. Bai, azken momentun ezker pareta hori jota, zaio behar bezala berak ustezun bezala terapilota ez. Jarrita zeo, baino azkenen bote txiki indio eta hor ez da oso ongi herri.
Hortxe azken bi tantuak gorri izan da, 7. berriz aurreti diteu Maili eta Alejandra, 7 eta 6. Marka joan, momentuz. Polea zerantzun Maitek. Sake horri, ezkerrez, berriz airez. Moztu, binartea, Maita horrolatze. Ezin izen du ekarri. Ba, ikusten da horre, hankata eta abiadurakin mozten dene mina hundi iten dela ez, eta Mailik hori iten bado, Bote gaina oso nausitzea pasatzen da gaina horre askotan oso ongi moitzen du ez, eta hor. Bai, eharke aprobetxau du horko pilotaka da hoi, Mailik. Eta 8. bikote gorriantzako. Sakea luze baino eskubiz erantzuten gomun da. Alejandra atzera. Mailik binartea, karri Maitek. Mailik aukera, moztu. Karri Maitek. Kinu, Mailik, zabalera Alejandrak, hor da Maitea, atzeratu. Golea zerantzun dio Mailik, ezkerrez Maitek zabaldu. Mailik, bildu txokoa, hor da olatz, ekarriz. Deja da txiko. Hor, goxo utzi du Mailik. Bai, azken momentun hartuta erabaki ala botik. Bai, bote okerra indiolako, hor eskubira indio botek. Eta azkenen... Eta dejada oso, azkenen ez du askotan ikusten Maili dejada mota horien ez, beste batzu zalegoaga igual indarrik gabe edo, bueno, Mailik normalen indarrez iten du dejada hori, goengoan egia da oso ongi indula, eta hola inbeharra zeola, Maitere bertan zeolako. Eta goen ikusten da, aldetxo txiki bat hartu duela, ez, hor estutu ondoren, biskoa markagaiun 6 joan die, goen berriz 3 tantoko alde hori, atera do bikote gorrik eta hemen ikusten da pixkat, defentsalanen denbo gehion aritu behar izan dola bikote urdinek eta hori fisikoki hartzen dela ez, eta bikote gorri alde hortan indartxu ikusten da hauei fisikoki azkenen oso ongi prestatuta daude eta horrek markatu dezake partidue. Bai, arnaz luzaukuk. Eta urdinek aldiz, defentsan gehiu ibili behar izan duen hortan ekeare gehixo pilatuta da behankie. Ez da esan berda, bikote gorriak atzo partido jokauta diela, partidu gorra izan zan gaina. Tolosako Beotibar pilotalekuen izan zuen partida hartan, baina gaur berriz prest eta ondo erantzuten bikote gorria. Hortxe prest Maili eta Alejandra eta Maite eta Olatze jaikidea. Eta 9 eta 6 markagailuan gorriak aurretik. Ea. Bai, guain arrisku pixko bat ikusten zaioa usteko hemenez, guain urdinen lana izango da, tanto otan eutxi behar izatea, bai. Sakei, airez erantzun dio Maitek, Maili aukera atzera. Mailik moztu, karri Maitek. Zabaldu Maita luze, Maitek bildu. Aztartu baino Alejandrak atzera. Mailik, bina artea, Olatze. Luze, azpitik eman da joa, Alejandrak. Erantzun hona. Luze Olatzek, hau pelotaka da hobia. Konfiantza hundik nabile hor Alejandra, horre pentsa eskuinez sartu zitekela, eta ezkerrez bera jarri da eta oso ongi gai da pilota hori. Arro, barruan Alejandrak eskubiz eman du pelotaka da hoi. Maili launtzea oso atzea etorreta, boleaz Kinu, Maitek eta Olatzek atzera, bazartuz, karri Alejandrak. Maitek aukera. Txokoan moztu binartea, ekarri Mailik, beste aukera bat Maitek. Hor da Alejandra, luze. Kinu askoa izan iten Alejandra, baino segi ite jonek belotan eskubi horrekin hartuta. Eta hor ezkerrez ez dabil, bereziki konfiantzakin nolatze ez, aurretik baten batera mateko azun da guaine, bueno,
indar pixkoatekin bai, baina pilota hori ateatzeko modukoa zen ez, eta urdinei hoxe kostatzen nahi zaioa gehiago ez, azkenen tanto oitea gehiago kostatzen zaioa, eta defentsan gorrik esendo xo dabiltzen hortan zaie momentu enten. Bai, Alejandra izan genuen atzore eskubiz ikututa aukela, baina lehen hori arnaso hartuta eman ite jo ez da dudan ez da gelditzen, eta azkeneko pelotak adore eskubiz bikain atzeatuta bazartu endio. Bai, da, hor behintzat indarra hundikin askatzen diola edo intentzio guztikin, eta bueno, hor mineiten nahi dela, ez? Zabalea jokaldie, eta hor Maitek bertan zan, ez dakit behar jokaldi ditea juntan, ez du eskun. Zerbaiten ikuste, ez dakit hor bukaeran, lurrera ere askotan behitzen nahi die, gero galdetuko dio ez, baina bai Mailita bai... Botea nahi bezala, ez dut uste, hor nahiko keino egiten nahi die bai bi aurrelarik. Nik uste horrez hau lain erresa ez, defenditzeko zaioela uste duen bezala ateratzen pilota, botea azkeneko momentun okersio egiten diola, eta horre zaitasun gehiokin dabiltze. Airez erantzun dio Maitek sake horri, zabaldu nahi eta Mailik, eta hor oso ondo inorretzen lekua. Eta Mailik hori askotan oso ongiten do ez, bin tarte hori bilatu, eta hor mina hundi egiten da, beti esaten duna pilotan ez, askotan komplikatu gabe asmatzen duzunen inorrezta ontokira botatzen. Mina hundi egiten dela eta Mailik hortan espezialista da ez, Zabaleko jokaldi askotan egiten do, asko behartzen do aurrelari ebera horre aiatzea eta atzelari ere ez bada oso zaie da. Boleaz erantzun Maitek, aukera Mailik. Hor dator, holatz, erantzun Boleaz Maili erasuen, eta txosta. Oso nahi, bai. Eta guain, eragat nausi bikote gorrie. 13 azken tanto hauek. Motxauak izan die, eta azkarrak esan azkenengo tanto hauek, eta 7 tanton aldi lortu due. Eta Mailire Boleaz sartzen, eta miniten ez, ikusi du azkeneko partidutan konfiantza hartzen nahi dela jokaldi horrekin. Eta gaurre, abiadura ematen dio, eta guain bezala gaina txosta jotzen asmatzen badu, mine indezaken jokaldie. Atzera, Mailik, Latzek, erantzun eta Mailik berriz hartuko jokuan, moztu eta karri Maitek. Abiadura hundien hemen dator, atzetik. Erantzun, Olatzek, Alejandrak, nahi bezinez. Zabado Maitek, bildu Mailik, Boleaz berriz Mailik, ez du, nahi bezala jo Maitek eta aukera Mailik berriz atzeratu eta esaten duna, nik uste horre azken ordun bote hortan, ez dela aurrelarik espero duen bezala ateratzen pilota eta horrek negatuta dabiltzela. Pelota zaine benetan txosta horrekin ekarri duna Maitek, txapa gainean izan da eta tanto azkenean urdin, pelota oso zaila zen, oie. Bai, eta gaina bukaeran efekto pixkoa sartu dio Gerrikin hor eman dio ezkerrakin uste baino gehixio, eta bikaine atea zaion jokaldi txokoan ez. Ondo makurtzea Maite, da oso jokaldi zaie zen eta bikain. Txapa gainean jarri du. Eramando pilota hori. Tanto urdin aspaldiko partez, sakea Zabalera naita, Maili eman da adi ekarriz. Bai, beste dozinei tanto sartu izan zionez, oso ongi sakatu dota gaina denak zuzten harrapatu, baina Maili nankak azkarrak. Oso azkarrak die. Bazartu Alejandrak, karri Maitek, Maili. Boleaz erantzun Maitek, bin artea Mailik, karri Olatzek ezkerrez, Alejandra sartukoa, atzera, Olatzek. Mailik aukera berrize, bin artea Olatzek, atzera, ezkerrez, Alejandrak. Baztartu Maitek eta Alejandrak. Bikain erantzun.
luze, oain bai, pilotaka da ona olatzena, ezkerrez, ekarri, aukera, Maitek zabaletik, moztu, paretan sartzeko ekarri Maitik, atzera olatzek, hau azkarra dator, eharki Alejandrak, hola sartukoa, botea nahi haine ez dioin, ezkerrez zabaldu Maitek, hor da Alejandra, luze, polea zerantzun Maitik, dejada Maitek, hor da Maitik, bai, oain gontan lortu du, asko moitu du. Baina ikusi da tantontan, zenbat dan, eta zen ongi moitu behar den pilota bikote gorriri tanto iteko, hemen zabale Alejandra bera iritsi ezeon, atzea Maitik bolea zeharki erantzun dio, eta dejada horta ozta-oztare iritsi da, bakarra gero ezkerparetan askotiatu dola, ez? Ikusten da zenbat lan egin behar dune bikote urdinek, tanto bat lortu alizateko. Bueno, azkenengo bitanto hauek urdinek lortuta, 8 garrena azkenengo hau, 8 eta 13, sakea Maitek, erantzun Alejandrak, Maitek bine artea bolea bikaine. Horre abiadura hundikin ez, eta ezkerparetan bikain sartutako pilota izan da. Eta horre lanak pilota hori ateatzen abiadurangatik ez. Bai, bolea hori. Honek bikote urdini konfiantza pixkoat ematen dionez, hor pixkoa geldik ataskatuta zeuden 6. tanto hortan, 3 tanto erreskan egitea lortu due. Eta bueno, horrek pixkoa konfiantza emango balioa ba. Sake erdira, Maitek atzera, Maitik datorra oso atzea, launtzea, atzeratu. Ezkerrez zabaldu, Maitik hor da, zabalea, aire zerantzun Maitek, barruan da, Maitik, berriz dejadait. Alejandrak ekarritako dejadaitea junta Maite, baino papea juntzaio ba, hor ikusta Maite ez, oain ritmo handi sartzen nahi da airez. Bai, baina aldi berene ritmo azkar hortan jokaldi guztik ongi entatzea oso zaila da, ez? Ritmo handi jartzen dio, baina azkenen erakik oso azkar hartu arte jokaldi ere oso azkar behar da, ez? Eta zaila da denak gainen izatea. Ondo atatzie, bai. Beste tantua jokuan, 14. lortu due bikote gorriak, 14 eta 9 markagailuan, erantzun sake horri olatzek, aukera Maitik, hemen dator atzeka, ekarri olatzek, beste aukera bat Maitik, azpitik binartea luze olatzek, eskerrez, erantzun, ona Alejandrak, beste aukera bat olatzek, luze, ezkerrez hartuko Alejandra, oso. Hor ikuste eskuine ikutuga daukela igual ezkerra baino ez, eta hor ezkerrez lan asko iten nahi da. Eskuine ze jarri beharreko pilotata, baina bikain nahi da egia esan. Altura emanez. Bai. Beste ezkerrez, orain aukera olatzek, astinduz pelota, atzeratu, eskubiz hartuko baingo hau. Baina askatu. Ez duzten salduta hor aurrien, Maitik aukera, ona jaso duna Maitek, zabaldu, eskatu olatzek, eta bildu, bai, Maitik. Berriz, binartea, eskerrez, ona da zabalien, bildu Maitik, txosta erainez, binartea. Atzera Maitik, eta hor bai, asbatu hor beste velozia bat emateu, eta askatzeu nien. Ba, izaila da, ez? Azkenen agintemaki hori hartzen dunen, defentsalan haundie ikia behartzen zaio eta... Gana ondo inberra. Bai, eta hor igual, ba, bueno, ez oso osmatzen naiz eta defentsan zabiltzen hortan saiatu kontraerasoan edo, bueno, pilota pixkat okersioi hartzen. Ba, hoxe ez, azkenen naharitzen dena da, ba, beste ritmo baten jokatzen dula, ez? Bai, hoi da, eta leno ikusi da tantuen hor binartea jundan pelota hoi. Maitek ekarri dula, baino oso aurren geldiu zaio Maitiri eta Maitik ja hor aurren hartzen nien.
astindu eiteuta hor, emandako pelota hori, ja, olatz, airez. Saiatu da ematen, baino ezin izan du beste tanto bat gorrientzako, 6garrena, 6 eta 9, berriz 7 tanton aldie bikote gorriak, eta esan duna, leno, kasik, defentsatik erasoa azkar pasatzeala bikote gorreie, aukera bat donian maili sartzanen, eta hor, alde handile. Berriz kantxan lau pilotariak, prest hurrengo tantua egiteko, maili du sakea, eta ea Bai, nik uste nausi diela, hor dakadatxo baten eukido bizkoa bikote urdine maitek asmatu dolako eta aukera bizkoat tanto batzuk iteko baino, horre azkar pasatzen da maili erasora eta zaila da horren aurren mineikia. Pelota zail bat, karri maitek aukera maili gordea, bolea, zerantzun, oaine, zabalera, hor da maite, karriz, pelota zaile beretan airez. Atzera olatzek, ez da iritsiko pelota hoi. Bai, horrek uste gehiezin dela ikaragarrizko pilota zaiek eraman ditu batetik bestea. Ikaragarri behartu do maite, txokokoan, zabalen, pasatako pilotak. Oso zaiek ekarri ditu. Defentsa lan bikaine, baina gero atze honetan astindu indo eta horre olatzen zate zaiezen pilota hori. Beste tanto bat mailin eskutik, esan berda Alejandra Katzetik bikain jausten nahi zaiola eta gaur protagonista maili haintzen nahi da, era guztitako tantuak lortuz. Bi paretako hau, ederra. Bai, baina oso aurren nahi da, azkenen defentsan dabilki, baina biterdin gelditzen zaio pilota, eta atzo komentatzen genuna. Aurrelarik biterritik gabiltzenen guztua izan gala, euneo kerxego hau esoa izan dezakezo jokaldik itxerako garaie, baina erresago da beti biterritik aitzea, 3-lauetik, 4-lauterritik aitzea baino eta gaur maili hortik da bile eta maili hortik da bilenen oso zaila da horrei aurreikia. Baina esan deuna, azpitik eman ezkio hemen mina hundi jeiteala eta hor asko eiteu hortan mailik, oaingo hau azkarrago izan da, sakez lortu du bigarrena mailik. 19garrena, 19 eta 9 alde handiek garai hontan partidu Ribeira. Ba, eta batez dinamika ikusten da zaie, azkenen oso ongi bikote gorri arrakalaik gabe da bile, eta gero, bikote handi egiten duelare bai eta ikusten da txapelketan zehar denaik kosta behartzaiula bikote honei aurreitea, atzore ikusi zen, oskozek eta arrastiake maila handin jokatu zuen, eta alare garaipenea eskunde eukizuen, baina alare zuen iraztek izan, eta bikote honei irazteko gauzek oso songin barko die. Airez, karri du maite, baina mailintzako gelditu da pelota ona, haintzen oain. Eta hor, bildutako pelota, maitek bildutako pelota hoi, normalian ekartzen ditun pelota dien mailik, baina behaz mutu horrekin ozta izte jodun, sartu intzen jo, baita, tantua urdeimen. Amargarrena lortu du bikote urdinak. Sake pare bat beharko lituzke hor zuzenen, lan handikin gabe. Ona litzake bikote urdinak kontrako. Lehenago esan da, igual. Botie, ez dio. Momentu txarreko falta izan da hori Bote ona erain, eta... Leheno bate mailik eukido, hor bote arraro xamarra indiona, eta justu pasaduna, eta guain maitei kontrara. Mamotz gelditu zaio. Suertez. Pena, horre, justo tanto aitea lortu duenen eta aukera zuenen pixkoate remontatzen hasteko, gara itxarreko falta. Sake, ona erantzun airez maitek eta erasoa ezkerrez.
Bai, eta hori Maik, Maik bueno, bera. oparitxo batzuk gaurkoan normalen iken ez ditunak galdutakoak baditu hiru gutxi bai. dela ere partidu guztiek kontunatuta. Eindako ikusita zenbat ditun, 3 barkatzeko gaineko. Bai, Baina bai, era zuen hor 3 txindako baitu. Ea ba Maitek sake hau, sake erdi-erdia, Maik erantzungo jo. Partan, sartu azken momentuan Olatzi, Maili berze haintzen. Olatzek atzera, hau bai, ezkerrez, entzun Alejandrak, altura asko emanez. Maitek, atzera, baztertuz. hor dauk aukera. Olatzek, luze, pelotaka ona da. Eta hor, bera juntzaio hau bai. Bai, ba, aurrenekoa, guain arte oso ongia izen erantzuten hemen 6 kuadro inguru hontatik, ezkerakin konfiantza hundikin eta lehen galdutako lehenengoa, Perezen aldetik, bigarrena, baina bai, egia esan oso Bai, ongi zebilen hor egia esan. ezkerrakin lanen. Maite asake goaina gorputze sartu zaio, baina atera dut baztartu gaina. Erantzun Alejandrak eta Maitek aukera Maili sartukoa. Baztartu ingo zaio Olatzi, atzera ezkerrez. Hemen da Maili zabaletik moztu. Atzera Maitek. Ezkitik erantzun eta atzeratu Alejandrak. Luze Olatzek, erdi-erdira. Bikai Maili hor launtzea. Goleaz. Maitek zabaldu Alejandrak hor. Ikusten mine daukela, horru baino alare oso Tira ongi. iteio, Karri Olatzek, moztutako pilotoi. Beste moztutako pilota bat, Karri Olatzek, Maili sartuko berrize. Atzera. Tenistak ematen du gaur dauzkula hemen, Mailik, atzera berrize, Olatzei, hau bazartutako pilota. Karri, ondo. Hemendik zabaldetik bildu Maite sartukoa, atzea. Baztartuz, Alejandrak, Karri eta atzera zabaldu nahi eta Maitek. Horna pilotaka da. Karri eta bolea sartukoa Maite, hor bai txikitu, hor. Hor bai, ongi moituta ez, ni Bai. hoxe nintzen bentsatzen ikusita Alejandra eskuinekin Maili atzeratu horrena. min bera zebilela igual luze xamar hemen asmatzen bauzion eskubira botatze igual ondongo pilotan, ba, boleaz aukera eukiko zula ez, eta holaxe indo tanto hau. Eta bueno, behintzat, egia da, ba, alde handi daula marka gaio, baina garestire saltzen nahi diela garaipen hori, gortzen nahi diela partidue, eta hoxe ez, azkenen nik ez nuke esango beraiena gaizkiten nahi dieni, baizik eta bueno, bikote gorri guain arte ba oso ongi jokatzen naizela, edo ahi dela. Baztartuko pelota sake hoi Karri Alejandrak, aukera Maitek atzera etorri eta Mailik moztu, ondo Maitek, moztu berrize azpiazpitik Karri Maitek, Alejandrak ezkerrez, atzera. Olatzek aukera, pelotaka ona, Alejandrak ezkerrez ondo modatu da, beste aukera bat Maitek utzi, Olatzi eta atzeratu. Ezkerrez ekarri Alejandrak, Maite sartukoa. Moztu, atzera Mailik. Hemen da Maili, atzera da. Mailik, zabaldu, goleaz erantzungo jo Maitek, aukera Mailik zabaletik. Atzera Olatzek. Baztartu intzaio baino, ondo Alejandrak. Moztu Maitek, Mailik, ondo, hau eskatu Olatzek eta atzera. Karri Alejandrak. Aukera Maitek. Atzeratu, beste pelota zail bat, Karri Alejandrak. Baztartu intzaio, esku bizkartzeko mon, Olatzek atzeratu. Alejandrak, Karri, ezkerrez, Maitek, atzera, zabalduz. Moztu, Karri, Maitek, aukera Mailik, zabaldu, emanda dekoa, Karri, Maitek, sotamanoz, atzera.
Olatzek, ekarri. Maik aukera, moztu, hor da Olatz, ekarri. Oain defentsan hobeto bikote urdinek, hor da Maitek. Txapagainen ekarri aukera zabalea, Maitik ona da. Jokaldi ona ez, eta tanto gorra Mai berare. Oso ona, bai. Beteta ikuste borrez, lan asko itea behartu dielako, eta bueno, atxo bat ez lukea gaizkit hartzea izanen, ez? Azkenen, bueno, derantzat izan da gorra, baina urdinentzate bai, eta nik uste hor urdinek partidue pixkat geixo eusteko atxeden bat eskatzea komeni dela, ez? Bai, urrengo tanto azkena falta du, baina beti ondo tortzea hor sakea. Bai, tentsioan seitzeko behintzat, edo behintzat ratxa hori mozteko, ez? Baina, bueno, horren aldeko autuikin. Azken sakea Mairentzako, 21 eta 13 bikote gorri aurretik. Azken sakea gurutzatua, ekarri Maitek boleaz, Maiek zabaldu, Maitek atzera. Baztartuz, ekarri Alejandrak, aukera Maitek, moztu hor, Txapagainen, boleaz hor aukera, zabalea, ekarri Alejandrak, boleaz berriz Maitek, Binartea, ekarri Maik, hor da Olatzek, eskatuta, atzera. Ezkerrez. Bikain, Alejandra, beste aukera bat, Olatzek, astinduz, atzerak etorri Maik, Maitek, airez, utzita Maik. Atzera Olatzek, utzi Maitek, atzera Olatzek, Alejandra eskubiz, karri, boleaz, Maitek, aukera Maientzako, atzera hemen da Olatz, ondo moldatu da. Beste aukera Maientzako, Binarte hor da Olatz. Dejada Binartea hor da Olatz, ez txapara joan zaio. Baina nik ikusi dela tantontan ez, zenbat lan, nimar den bikote gorriri tantoiteko ez, Mai kriston defentsa erakutsi du beste behin, atzetik aurrea, hor aurrean oso pilota zailera mandoia tanto indakoa, eta horrek behartzen zaio beti asko limitatu. Bai, eta fizikoki asko estutzen zaio hori, eta horrek eskatzen duna da beti bat gehiago jotzea, eta kontrara zuk tantoiteko lan asko inbar dela, ez? Eta nik uste gaur garesti saldu dula garaipen hori bikote urdinek, beraien lana esango nuke ongin dula, Maitek sekuleko lana defentsan, erasoan eukidunen bai osongi moitu dula pilota, Olatzek gaur eman diola pilotari, hemen atzen seiter dingurun Alejandra bera askotan edukidula, ez? Baina Alejandra konfiantzakin dabil, ezkerrakin osongi pilota ateratzen, eta gero esaten duna beti Maik ikaragarri ongi launtzen diola, ez? Azkenen atzeratuta asko launtzen. Hemen lauter dira askotan atera da, defentsa lan bikaine, biek oso bikote hona iten nahi die, gaina gero eta konfiantza gehiago dauke elkarrekin, bikote bezala asko jokatzen, eta, bueno, lan asko. Asko eta ona inbarko da bikote hona irazteko, eta bikote urdinen ikuste behintzat gaur beste sensazio batekin joanen dela etxea, beraien aldetik gure partidu ona induelako, hobea beintza bai, sentsazio ze bai, aukera eukiduenetan erasoan, defensan ibili die, baina bikote bat gehiago denen eta gehiago jokatzen donen, zoriontzea besteik ez da gelitzen. Bai, eta hoi ikusi da, partidun ardi pare hortan izan dira, tanto azkar hauek, eta hortxe iesi indiela, baina bukaera arte segidu borrokan, 13 tonto lortu ditu azkenen bikote urdinak, eta 22 eta 13 azkenean emaitza, bikote gorriak, Mai Barrokal eta Alejandra Perezek behan 5. puntua lortu duela, eta lidertzan jarreko dira gaur sailkapenean. Eta ea zer dioen lau protagonistak, ze kontatzen diguten gaurko partidai buruz. Gustora izango dira, seguru aski.
Maile eta Alejandra pixkat gehiago sufritzen ikusi dugu gaurko hontan, baina Mailin laguntza bikainakin, partidu aurrera eta ea ze kontatzaigoen Mailik eta Alejandrak. Bueno, zorionak neskak, beste garaipen on bat eta beste puntu bat poltsikora. Egia da, bueno, takadaka izan dela partidue, baina lana egin behar izan du dela gaurkoan puntue lortzeko. Ba, eskerrik asko. Ba, nik ustotzuk esan dozu moduan jera takadaka jundala partida. Nik ustot igual azeran gehiago kostak gaula sartzen, eri bat ezbe. Baina gero ja partidan sartu naiz, frontoira be jarrita, bueno, batzutan bote arraro xambarak itxez ditxuan. Nik ustot bai Maite, bai neri, bai Alejandra eta olatzei nabaritu jagula. Baina, bueno, gero belozaieken be esango noan bine indotela. Eta aurrian laguntzen ibili naiz be Alejandra, ikusita eskuan nola zeukan, asko lagundu gat. Eta Alejandra be olatzei oso ondo eutxi atzean, asko ematen dago eta guztua indako lanakin. Hoi da ez, batez Maile ikusi zaitu oso parte hartzaile eta defentsa lanen bikain ibili behar izan zanen, ez? Asko moituzak antxan, fisikoki exigente izan da zuretzat, baina hortan ongi erantzun duzula eta puntu poltsikoratu duzuela. Bai, nekin olatzek atzetik asko emango zebala, Maite be aurrean jokaldiak egiteko, bakigu nola be jokatzen da ben. Eta, saiatu naiz Alejandra jatzean laguntzen, bai aurrean be bai, eta esan dozu moan fizikoki niretza be gorra izan da, alde batea bestean mugitzen, baina ondo sentitu naiz, bukaran igual pixka kantzota, baina guztua. Bueno, Alejandra, otro punto más, ya van unos cuantos, pero sobre todo yo creo que estás ganando en confianza, ¿no? Es verdad que andas con problemas con la mano derecha sobre todo, pero con la zurda andas con mucha confianza y hoy también pues has respondido muy bien. Sí, a ver, la verdad que esto pues también de tener la mano derecha mal me está ayudando mucho a tener más confianza con la zurda, ya que no te queda también otro remedio. Y tras darle y darle, pues mejorar tanto la postura como la confianza, que yo creo que es lo más importante. Además de eso, te mueves muy bien también en la cancha y cuando hay que defenderse, pues estás respondiendo también muy bien a eso. Sí, a ver, la verdad es que eso es más la comunicación que tenemos nosotras y el saber que pues si ella está en el choco, tener ahí el ojo siempre en el otro lado y atrás y un poquito en todo, la verdad. Como pareja cada vez sumáis más, dais un poco de miedo aquí desde fuera, pero bueno, hay que seguir, todavía esto es largo, habéis empezado la segunda vuelta hoy, entonces bueno, a seguir y así y a disfrutar jugando. Sí, bueno, gracias. Ay. Bueno, neskak, ez da posible izan, egia da, takadaka joan dela pixkat partidue, baina gaur behintzat nik uste zuena ongin duzuela, ez? Egia da oso bikote gorra daola aurren, beraiek asko jokatzen duela, baina behintzat gaur garesti saldu duzuela garaipena. Bai, hori da nik uste hasieran parekatzu ibil garela, markagioan eta jokuan. Gero erdikaldea bai pixkat joan zaizkigula, eta hori pixkat kostatu zaigula, baina gero berriz partidan sartu gara, eta gerra eman diegu. Horratzen ni gustora ibili naiz eta batzutan entzen hori jartzen, eta Maite aurren baita oso ongi ibili da gaur. Así que, azken ez izan dugu 22 heldu, baina gustora. Bai, hoi da ez, azkenen pilota leku ere berezi da, azkar etortzen da pilota, eta gero ikusi da horre Mailik fisikoki lan handia egiten dula, eta gaur oso ongi moldatu dela horra horren. Bai, Mailik oso pilotari gogorra da garaitzeko, eta gaur oso ongi jokatu, asko eman dio pilotari, zuloak babesten eta pilota azkar ematen, eta alizan dugu nahi dugu, baina. Bueno, Maite, gaur sensazioak nik uste hobek izan du diela, behintzat oso sartuta partidun, zaie da bikote honen kontra asko behartzen zaitulako defentsa lan handia egin behar izan dozo, baina defentsatik erasorare batzutan pasatu za, eta nik uste zure aldetik partidu hona izan dela, baina orokorren bikote gorriak egin izan du dela. Sí, hoy las sensaciones de hoy nada que ver con el otro día y así, pero contenta, ¿no? Del trabajo yo creo que hemos hecho, hemos salido, ya sabíamos quiénes son Maggi y Alejandra, que llevan todo y físicamente, como has dicho Maggi, es que ataca, defiende, está 1000 veces ahí, te parece una pelota imposible pero llega y nosotras hemos intentado, por lo menos les hemos buscado y yo creo que hemos hecho muy bien, Olatz cubriendo y dándole también a la pelota y yo creo que las sensaciones nada que ver a otros partidos, el volver a coger, empieza la vuelta
y bueno, un tanto más que la otra vez ya hemos hecho y bueno, a ir cogiendo cada vez mejor sensación y poco a poco otra vez. Bueno, hor sailkapenei begiratuta pixkate aurrekoak puntu pare bat gehiago dauzkea, baino egia da laugarren postu hortarako dena irikie daola eta seitu beharra daola bigarren itzuli hontan, dena irikie dago guainik eta. Sí, los 3 primeros puestos pues yo creo que están ahí muy difíciles porque las 3 parejas pues bueno están ahí haciendo un buen campeonato y las de atrás pues bueno íbamos a pelear por esa 4ª posición que es la que nos va a costar y con la que tenemos que seguir peleando cada partido y a no perderlo, a mantener ahí esos puntitos y todo lo que venga y bueno cada tanto que hacemos pues luego dentro de posibles empates pues bueno son importantes, hay que mejorar ese menos 22 que teníamos y poquito a poco. Ba, animo bikote, aurrengoan suerte gehiago dagoen eta puntu hori zuen alde erortzen den. Eskerrik asko. Bueno, gaurko partida emozio pixka falta izan du, baina partidu ona ikusi dugu, tanto egindako asko, 33 barkailun alde pixka da izan du, baina bikote urdina esan bezala, beste sentsazio batekin ikusi gaur behintzat eta partidu hobia joko du aurreko aste baino desentez. Eta nik kanpotik gozatut, azkenen nik esango nuke partidu hona izan dela erasoan defentsan gauze oso politek ikusi ditula, tanto bikaineke bai bi aldetatik lortuk eta nik uste partidu hona izan dela, baino holakotan gertatzen dena bikote bat nausi izan dela edo hobeki jokatuta eta ez lanik inda, lan asko inda garaipen aurreatea dula, baino partidu oso polite ikusteko aukera izan dula. Hoxe, gaurko partidu honekin gustoa gelditu gehagu eta datorren astean berriz beste 2 jaialdi izango ditugu, larunbat eta igandez. Larunbat atxaldian biharriztik zuzenean izango dituzue, beraz gustu baduzue berta hurbildu, pelotaleku ehar bada eta merezi du berta jutia ikustea eta bestalde berriz ezin dunak, hementxe izango dituzu berriz zuzenean eta ondo izan eta aurren arte. Bai, hala da azkenen horri izanen die 2 partidu ehar jokatzeko eta ikusteko beste jaialdi bikoitz batekin asteburun eta ordu arte arratsalde on ona pasa. Zanuntza.